Zurne taldearen lehen Euskal Lasterketa, denboraldia zuek dagoeneko hasita duzue, baina gaur da eguna etxean, Euskal Herrian, gauzak erakusten hasteko edo ahalegintzeko. Proiektu berria, ambizio berriak, nola aurretik diozue lehenengo lasterketa hauei? Bueno, esan diote moduan Harritzuri, azkenean alde batetik lehen lasterketa da, baina benetan gure laugarren lasterketa da, ezta? Orduan, emozio ezberdinak, gaur goizean nervioso, talde guztia azkenean guretzako oso egun berezia da. Proiektu hau barria da, azkenengo momentuan sortutako proiektu bat abuztuan, nik usteet gauzak indeguzela ondo, daukagu mix polit bat, jente gaztea eta lider argi pare bat, baina pena da daukagula 6 pertsona lesionauta da gaixorik, baina saiatuko gara atzean zeo zer egiten. Nola eraiki duzue proiektu hau? Proiektu hau eraki gendun, azkenean Miribilla klubeko zutabetik eta gure independentziakin, baina azkenean gure mixa argi da, nahi dugu zena da etxeko eta Euskal Herriko taldetako jende gaztea, baina behar dugu azkenean lider argi batzuk, eta orduen lider horiek bat opa dugu bai Sergio Serranon, bai Daniel Fernández-en, eta gero dela hoz moduko gazte sendoetan, ezta? Eta zein helburu planteatu dituzue? Helburua da lehengo egunetik kompetitiboa izatea. Badakigu azkenean gure taldea oso gaztea dela, baina azkenean izan behar gara kompetitiboa lehengo egunetik, egon gara Memoria San Roman eta Don Beniton, eta saiatu gara jolasten, eta hemen azkenean gure helburu bakarra gaur da irabaztea. Badakigu oso zaila dela, gure sprinterra ez da sprinter puro bat, ez da sprinter potente bat, baina azkenean lasterketa guztitara lasterkariak irten behar dira helburu bakar batekin. Eta hortik aurrera, garaipenak bilatuko dituzue, beti zailaren Euskal Egutegi batean? Guretzako aurton garaipen bat lortzea izango da oso zaila. Aurton edozein postu, 10 bat guretzako izango da postu on bat, baina gu irten behar gara irabaztera. Azkenean, lasterketan gauzenean, gu irten behar gara helburu batekin. Badakigu aurton podiumak izango dela oso zailak guretzako, eta bai, lehengo 10etan egotea izango dela ospatzeko zerbait. Baina, gure helburua izan behar da, beti irabaztea erdetzera. Bueno, Akaitz, denboraldi berria, talde guztiz berria dena, zuen lehenengo lasterketak lehiatzen ari zarete, eta jakin nahi dugu, nola moldatzen ari zarete behintzat orain arte? Orain arte esango nuke ekipoa berria izan da eta nahi ondo moldatzen hasi gala ez, taldin lan egiten ikasi behar dugula, eta lehenengo karrerak pixkat ikasteko, eta ikusiko hortik aurrean noaino alde honi iritsi. Zer helburu planteatu dituzue? Oaingoz, kalendario nahiko onak hau, Kopa Espainia esente azkau eta gero itzuli batzuk ere bai. Da gero Euskaldun eta lehendakari egutegia. Eta zuz helburu planteatu dituzu? Oaindikan ez da tola helburu fijo ikan minio temporako hasierako partia aliktadoren pasa eta gero udalako karretan ondo ibiltzen saiatzea. Eta lehengo urteko tempora bukarako lerroi segitzea. Bueno, Gaitz, denboraldi berria eta Zurne taldea plazara ekarri duzue, mountain biketik datorren estruktura bat, errepidean garaipenak lehiatu nahian, estruktura oso berria, baina ambizioak dituzue. Zer nolako denboraldia aurkezten zaizue? Denboraldi ni ustez polit bat izango da, motibeta gauzerako, ni profesional atletik oso motibetan hau, gustora. Eta motibeta honegaz proiektu barri zegaz, ikusteko zelan doan, zaituko gara alik eta aurren egoten, arpizen moten, ikusten zelan ekipo handizea gaela, zelan ambizioeko egun, karreatan disputu ingo gula, aurrin egongo gaela eta gerri emoteko gogoak gaudoz. Gerra emateko hori Euskal Egutegian zaila da, maila handia goten da, baina prestutasuna bakazue. Bakigu amentze zaila dela, hemen Euskal Herrizen nipelako nivela dau, hemen mentalidadeak egin zena nik ustez. Aurrera bota bida, beti gogoakaz eta haiketa egin zen, eta disfrute honeko burali zegazte igualmente zaitu gehizen disfrutetan eta ale gauze ekiola gehizen disfrutetan. Eta zer helburu planteatu dituzuzuk?
Nire helburu handizena da ikasi, ikusi haber nire aurpize aurrin disputetan, ikusi haber karreatan ondo ikusten bana zen, baina gehizen bat, disiplina hauze ikasi, jakine ondo mugitzen peloteien eta disfrutetan esperientzi barri honetaz. Sorte hon, miesko. Bai, eskerrik asko.